Orduan, hasiko gara, Iratxerekin, hitz batzuk Iratxeri buruz ere, noski, aski ezaguna den arren, bera ere. Bera formazioz edo ikasketaz euskal filologoa da, eta hor ere izan du bere ibilbidea unibertsitatean eta bar, baina gure kasuan interesgarria da, pixkate literatur kritikari eta literatur ikertzaile eta kultur kritikari eta kultur baita ere sustatzaile moduan duen ibilbideagatik. Emagin taldeko kidea da, eta gero hor bai emaginen eta bai bestela ere literatur taldetan, irakurle taldetan eta halakoetan halakoak gidatu izan ditu eta halakoetan esperientzia handia du, argitalgintzan ere bai, liburu kolektiboen argitaratzaile izan da, eta editore bezala lanean ere, lanean edo jardunean behintzat, ibilitakoa da. Guretzat Iratxe erreferente bada. Ez dut inor lotzarazi nahi, baina hala da. Zerbaitegatik jakineko gaur egun gure kontseilu editorialeko kidea ere bada. Eta, besteak beste, urrengo minutuetan ikusiko dugu zergatik. Edo zergatik aldatu behar diren tarteka batzorde horiek. Orduan, Iratxeren hitzaldiaren izenburuak nahiko esan indar badu. Kulturen hizkerak, hizkeren kulturak, autu linguistiko ideologikoak kulturgintzan. Hortik aurrera, Iratxe, zure da hitza. Egunon, eskerrik asko aurkezpenagatik. Gaur banator nirea ezten gai bati buruz hitz egitera. Hala atzo aipatzen nuen, irakurle talde baten agurrean, deseroso nengoela agurrafarian, bihar deserosotasunez aritu behar nintzelako gai bati buruz, ez du balaka asko pentsatu honen inguruan. Baina uste dut, naizela bakarra, eta badela orokorrean, ez dakit, kulturgintzatik, soziolinguistikatik, euskal pentsamendutik egiteko dugun bide bat. Agian okar nago, baina bilaritu naiz han hemen eta iruditzen zait ona ekarriko dugun gaia orokorrean ez dugula inbeste aipatu izan. Baina zorionez, aipatu iztuetariko batzuei, ahozko hitzaldi honek idatzizko bertsio bat izango du, eta hemen esango ditudan intuizioen alderdi oker guztiak, esaizkidazu, gero kafean eta joango naiz zuekin batera birpentsatzen hau badelako ariketa kolektibo bat uste dut egiteko duguna urrengo urteotan. Atzo hitz egin agertu ziren hainbat kontzeptu, agertu zen idiolektoa, agertu zen euskalkia, agertu zen soziolektoa ez zen agertu, baina hortxe dago soziolektoa, hizkerak, gazte hizkerak, aurre hizkerak, agertu ziren hainbat kontzeptu soziolinguistikari loturikoak, adidazkortasunarekin lotzen ditugunak, aldakortasunarekin lotzen ditugunak, eta bar. Gutxiago agertu ziren, eta neurri batean zeharka honakarriko ditut, gutxiago agertu ziren, aipatu zen, uste behin? Asko aipatu zen kontzientzia, eta horri buruz hitz egingo dut. Hizkuntza kontzientzia den gaia, baina gutxiago hitz egin zen, uste dut behin entzunuela, agian arratsaldean gehiago, arratsaldean ez nintzen egon, hizkuntza ideologiak, askoz gutxiago aipatu zen, eta uste dut behin ere etzela aipatu botere harremana. Eta botere harremanak aipatzen ditugunean, ez da bakarrik hizkuntzen arteko botere harremanen gaia, bada ere hizkuntza aldaeren arteko botere harremanak, eta bada hizkuntza identitateen inguruko botere harremanak, eta bar. Eta uste dut, hizkerez ari garenean, neurri batean, Mario Okerren diskurtso guztietan, hori zegoen atzean, azken batean nola esan dezagun komunitate batek, bere hizkuntza komunitatean boteretzeko jardun bat zegoen Maria Okerren ekimen kolektibo guztian. Baina badiot gero pentsatzerakoan soziolinguistika, pentsatzerakoan halakoak gutxiago aipatzen ditugula gure artean hizketan, gero soziolinguistik eta bar. Gaur kulturaren gaira hurbilduko naiz, eta intuizio batzuetatik abiatuko naiz, eta hasteko karri dutona
halako batean, halako bizitza batean, unibertsitate irakasle nintzen garai niretzako ezain zoriontsu batean, baina gauzak ikasi nituen, 15 urtetan zehar edo ariketa bat eskatzen nien ikaslei. Eta ekarriko dut ariketa, eta ariketa hau egin duten nirekin, leku askotako ikasleek, profil soziolinguistiko askotako ikasleek, 15 bat urtez. Orduan, ekarriko duan intuizioa da, ez da ikerketa, baina ikerketatik ere badu. Hiru txarri komikia jartzen nien, Azpeitiko Uztarria herri aldizkariak argituraturiko komikoa, Andoni Salegik Otxo Beltze komikizintan eginda, eta eskatzen nien, demagun berriak erabakitzen duela komiki hau edarra dela, zoragarria dela, eta gure egunkari nazionalera eraman behar dugula, eta han publikatu, nola egokituko genuke hizkuntza hori. Ariketa hori eskatzen nien, azalpen gehiagori gabe. Zeintzan emaitza, bai? Hola luzeagoa zan, eta baina diot adibide batzuk ekartzearren. Zeintzan emaitza, jontxo, eta barkatu, urolakostakoek, bai? Orain da nire ñoñosti hartasunetik irakurriko dut hauxe, bai? Jontxo, zein ikusiko galetik, eta nire lagun zar txoizoz, eta hor, botako ditute orokorran agertzen ziren, agertzen ziren aldaketak, eta gero horiek kokatuko ditut. Jontxo, ara, zan, bai? Kontxo, desagertzen zan, da ara bihurtzen zan. Zein ikusiko kaletik, eta nire horrekin zalantza, baina nire laguntzar txoizoz, horraino. Gero, eta nik nire betaurrekoak eta nire barkatu, agian zueko beto irakurreko ez hortek, ni igual ezaiz nirekin akordauko. Eta hor, askok zukara pasatzen zuten, baina gero, igual denek agian diodanean, egunak agian. Jartzen zuen ez, behar bada ez agian. Ez naiz nirekin akordatuko, eta akordatuko eguneko 85ak gogoratuko, oroituko, baina akordatuko ez. Ez da behin utzi nizkian eurokin ere, eta horre zukara. Bai, hola... eskerrik asko, bai, izkerak eta gero ikusmena dago, bai. Nola enaupa akordatuko gauza bera, eta pasatu zitek mozkorra, eta kasu honetan pasau hori, pasatu beharrean, ere aldatzen zuten askotan, bai, igaro, eta guazen ere etxea, eta bueltatuko txeapelak, eta guazen nire etxera, eta itzuliko, bueltatu ere askotan, eta gero pelak dirua, xoxak edo, ez zegoen, zer erakusten zidan niri, eta horri buruz aritzeko, zan ariketa, haien kasuan, nolabait pasatzera, haien ustez, Euskara Batura aldatu behartzen testua, aldatzen zuten hizkuntza aldaera, informala zena, formalago bihurtzen zuten, Euskara Batuan onartuta zeuden hitz asko aldatu egiten zituzten, Euskara Batu eredu, zabaldu, kazetaritza eredu baten parametroetara eramanda, esan dezagun, ez dakit hori zen, baina bada, eta horrek erakusten du, hezkuntza sistemare ze hizkuntza ereduari garen zabaltzen Euskara Batutzat, hori erakusten zuen, eta gero, Euskara Batura eramaten zutenean, ez zutela pentsatzen ze komunikazio egoeratan ari ziren. Hori bazan, eta gero, hori aipatzen, badibez, ikarena, edo beste, edo jontxo hori aldatzarena, eta bar. Pixkat adibide modura. Horrek erakusten du, azkenean, kulturan beste hizkuntza aldaera batzuk erabiltzen dira, eta hizkera asko daude, baina gerora guk zabaltzen ditugun hizkuntza ideologian arabera, horiek azkenean jasoko dituzte ala ez dela bakarrik agertzarena. Eta karri dutona Joserra Gartziaren egonean doazen geziak aforismo liburuko aforismo bat, ondo biltzen duelako, hor jaso daudelako atzo ere hemen aipatu ziren gauza batzuk, jardun,
idazten den bezala hitz egiten zuen, dotoreago zelakoan, idatzi berriz, hitz egiten den bezala egiten zuen naturalago agertze aldera, biak egiten zituen gaizki. Okerrena da idazten zuen bezala hitz egin, eta hitz egiten zuen bezala idatz zezala iradoki ziola norbaitek mesede egiten ziolakoan. Bai? Eta, hor, oso ondo biltzen du, azkenean, momentu batean, behar genuelako eredu idatzi bat, eta idatzeari, ez nolabait, idatziaren garapen hori behar genuelako, batzuetan hizkuntza aldaerak, ez nola bereizteko eta egon diren edo izan ditugun nolabait zailtasun batzuk. Eta gero koska, eta hemen, bi adibide hauek ekartzarren gero hizkeretara sartzeko, alegia, atzo aritu ginen adimentsuz, ez? Eta adimentsuk aukera asko ditu, baina adibidez, hemengo gogoeta uste dut adimentsuk ezingo lukeela egin, ez? Koska. Bizibidea heriotzbide titulatu zuen Argia Astekariak lan istripuei buruzko erreportaia. Ofizioa heriotzbide titulatu izan balu, informazioa berbera zatekeen, komunikazioa ordea ez. Hitzez hitz esaten denaren eta hitzez beste esaten denaren arteko tentsioan hortxe dago koska. Eta hori da hizkerari buruz eta adierazkortasunari buruz ari garenean, ez? Hitzez beste esaten den hortan da, hitzez beste esaten den hortan, eta hitzez beste esaten den horrek testuinguruak ditu, eta testuinguruen arabera kokatu behar ditugu. Abia puntu gogoketa horretan, eta ekarri duan komiki horren ariketa hortatik, zein gogoeta biltzen ditugu batetik, hizkuntza ideologietan ardazten direla autolinguistiko guztiak, oharkabean ala ohargabe. Batzutan ohartzen gara eta kontzienteki hartzen ditugu gure autolinguistikoak eta beste batzutan, giroan dauden hizkuntza ideologien arabera. Hizkuntza kontzientzia arintzeak, hizkuntza aldakortasunaren inguruko kontzientzia arintzea ekarri duela, eta hizkuntza kontzientzia arintzea arindu da, euskararen kasuan orokorrean aipatzen da, baina hizkuntza kontzientzia arindu da hizkuntza guztietan. Kontua da guri horrek kalte bikoitza eragiten digula. Esaten denean ez, gaztek orok ez da diot eskolako eta hizkuntza gaitasunen inguruko datuek ez diote bakarrik euskarari eragiten. Euskarari ere noski eta modu biderkatu batean, baina baita beste hizkuntza batzuei hitzak eta hitzen nabardurak eta hizkuntzen komunikatzeko nabardura horiek orokorrean gizartean izan du halako atzerakeda bat. Baina horrek guri nolabait eragiten digu modu indartsuago batean. Eta gero, hirugarrenik, eta hau da hona ekarri nahi dudan gaia, kulturari lotuta, eta bada komunikazio testuinguruaren, komunikazio egoeraren eta komunikazio hitzarmenen arteko tentsiotan oso gutxi iruditzen zait guk arakatu dugula. Komikiaren adibidean, eta gero sartuko naiz kulturan, komiki horren adibideari begiratuta, komunikazio testuinguru da Uztarria herri aldizkaria, hori da komunikazio testuinguru bat, eta komunikazio testuinguru horrek nolabait hor Azpeitiko hizkeran aritzeak egiten du balekoa, komikia, ez albistea. Hor dagoen komunikazio egoera komikia delako testuinguru hortan. Eta komunikazio hitzarmena komikia delako. Ulertzen da, albistea aldizkari horretan idatziko balute komiki hortan agertzen den moduan, ezkenuke balekotzat hartuko. Beraz, beti hizkeren inguruan pentsatzean, hiru hauen arteko tentsioak gertatzen dira, eta orokorrean, eta hau da gogoeta bat gero eztabaidatu dezakeguna, agian ni egon naitekelako oker, iruditzen zait gutxiago pentsatu dugula horren inguruan. Gehiago aritu garela komunikazio honetan, hau da balekoa. Komunikazio goera honetan formala balekoa da, edo informala balekoa da, baina ez ditugula gurutzatu komunikazio testuingurua, komunikazio egoera eta komunikazio hitzarmena, bai? Eta hortan adibidetara joango naiz orain. Azken batean, iruditzen zait hori gogoeta horiek nolako kultura adierazpidea, halakoa da hizkuntza ideologia, baina nik ere ez dut garbi, agian zuek bai, ze hizkuntza ideologia garatu den kultur jardun bakoitzean. Baditut intuizioak, eta unekarriko ditut batzuk, baina hori egiteko dugu. Baina era berean, agian, bertsolaritzatik momentu batean etor daiteken hizkuntza ideologiaren inguruko eztabaida bat bihurtzen da
euskal komunitatearen inguruko eztabaida bat. Ez dakit ulertzen den, bai? Esan nahi dudana. Adibidez, eta hori da, Miren Artetxek, Ekinez Zapiainek eta egin dute ez ikerketa oso interesgarri bat, ikusteko Nafarroako bertso eskolako bertsolarien profila, ze profil soziolinguistiko den, da ikusi dute normalean hiztun oso eta bere burua nolabait bertsolaritzarako egoki ikusten duen horrek baduela, esan dezagun, ez dait atzo ere Kikek esan zuen hau birpentsatu behar dugula, baina jatortzat hartzen den hiztun profiltzat duela. Eta horregatik askotan, nolabait, hiztun jator horren inguruko gogoeta asko datoz bertsolaritzatik, baina ez da hori nire ustez, eta hau da pentsatu behar duguna, nire ustez literaturan ez da bat ere hiztun jator horren imaginarioa ez da idazle baten imaginarioa, hizkuntza ideologia. Are gehiago, euskal literatura modernoaren sujetu kanonikoa, bada gerora euskara ikasi eta euskara batua eraiki eta euskara batua zabaldu duena. Txillardegi, Saizar Bitoria, Gabriel Aresti, hain justu, eta bada beste eredu bat. Baina gero eztabaidatzen dugunean, hizkuntza ideologiaz, ez dugu lekuan leku, kultur esparru bakoitzean, jakintza esparru bakoitzean, egon daitezken hizkuntza ideologien eta hizkuntza praktiken inguruan nolabait kokapenak egiten. Eta beraz ari gera, komunitate guztiari dagozkion eztabaida balira bezala, oso komunikate kokatuetan dauden hizkuntza ideologiak direnean, bai? Hori normala eta bada hizkuntza gutxitu baten egoera, azken batean nahi dugula halako soluzio magiko bat behar dugun guztiontzat eta era berean batu beharrak dakar nolabait eztabaida batzuk kolektibizatzeak. Baina era berean hizkuntza gutxituaren emaitza da ez kontuan hartzea komunitatearen barruan azpi komunitatea daudela bere praktika linguistiko eta ideologia linguistiko oso ezberdinekin. Bestetik hori gogo eta bada eta bestea da nolabait, kultura adierazpideetako hizkeren arkitekturek hizkuntza ideologiak eraikitzen dituztela. Ez da, atzo oso, izugarri gustatu zitzaidan, Miren Amorizakonak ekarri zuena, baina asko aipatzen zuen, eta oso interesgarri, nola gizartean egon daitezken hizkerak nola erabilditzakegu eta nola eraman literaturako arkitektura batzuk sortzeko. Baina joan etorria ere bada, ez? Literaturan, musikan, komikian, sortzen dira hizkera batzuk gerora, gizartera, ez nolabait, eramaten direnak edo egin dezaketenak bidea. Eta iruditzen zait, askotan kulturari buruz hitz egiten dugunean, hitz egiten dugula pentsatuz, kulturak zer jasotzen du gaur eguneko hizkuntza praktikatik. Eta are gehiago badirudi, gaur egun ez, eta horrela beti izan, eta lehen ere aritzekin hori aipatzen nuen, gaur egun badirudi, nolabait, bildu behar ditugula, egiazki da nolait beti praktikan dauden hizkuntza batzuk, ez? Badirudi, nolabait, hau erabiltzen da, beraz, hau eramango dut kulturara. Eta hori bide bat da, baina bideetariko bat da, baita, horrek zer dakarren. Orain adibide batzuk ekarriko ditut, eta hori adibideak izango dira pixkate lau ardaz hauek kontuan hartuta, baina lehen gogoeta da, kulturaren hizkerak eta hizkera horiek badituzte, nire ustez, geruza ezberdinak. Bata da, lehen geruza da kultur jarduna, alegia, bertsolaritza egitera baldin banoa, literatura egitera baldin banoa, ikusentzunezko bat egitera baldin banoa, komikia egitera baldin banoa, kantua, antzerkia, dena delakoa, nahi gabe, nila kultur hortara joan da, nahi gabe, oharkabean, ohartuta, hizkuntza ideologia eta hizkuntza praktika batzuekin abiatuko dute. Eta uste dut horria, espektatiba batzu daude, hizkuntzari begirakoak. Bigarrena da giharra, eta da kulturari buruz ari garenez, kulturako edozein kultur jardunean estetika kultura artistikoak daude. Eta ez da gauza bera, nik kantua egin dezaket eta kanturako badaude errutina batzuk. Eta uste dut, oker ez banago, orokorrean, euskal kantagintzan, orokorrean, euskara batuaren aldeko joera dagola, ez palin bada herri kantuan, eta gero ikusteko dago, kasu jakin batzutan, gatibuk, bizkaieraren kutsua sartzen du nolabait, nortasun baten begiradatik, edo gero badaude euskalkitan egindako kantuak, emaidazu musutxue, eta
aztertzeko dugun noiz eta zertarako erabiltzen da adibidez euskalkia kantuan. Baina orokorrean, nik uste dut, eta gainera adi musikariei galdetu diet, orokorrean musikari batek ez palin badu egin autolinguistiko konstiente bat, uste du, errutina dela, kantua euskara batuaz, ez nolabait kenduta, ekialdekoek, baina ekialdekoek ere, hezkuntzan da nafar lapurtera erabiltzen dute eta kanturako. Baina bestela orokorrean hori da bida. Horrekin esan nahi dut, orokorrean badago ezurduran hori, kantuan adibidez, baina gero estetika kultural artistikoa dago. Musika estiloaren arabera, erabiliko da hizkera mota bat, ala beste. Rockak eskatuko du hizkera mota bat, eta gero hizkera mota hori aldatzen dezunean, adibidez berritxarrak, diot. Rockak eskatzen du hizkera mota bat, baina hizkera mota hori birmotza aldatzen dezunean, estetika bat garatu duzu rockean. Baina horri buruz uste dut gutxiago pentsatu dugula. Pentsatzen dugula ze gai ditugun musikan, ze gorputzek kantatzen duten, baina askoz gutxiago pentsatu dugu ze estetika, ze retorika sortzen diren hizkeren bitartez. Eta horrek, eta hizkera horiek, ze hizkuntza ideologiak sortzen dituzten, ados gauden ala ez, eta zer erreproduzitu nahi dugun horrekin. Bestea da arnasa hizkeren arkitekturak, ze azkenean gauza bada estetika, eta gero beste gauza bada estetika horrek ekar dezake ahots bakarra, hizkera bakarra, edo hizkera askoren gurutzaketa. Eta hizkera askoren gurutzaketa datorrenean, badatoz hizkera horien artean alegia. Hainbat pertsonaia agertu daitezke eta pertsonaia batek marrazki bizidunetan, garai batean, orain ez dakit, gutxiago ikusten ditut. Garai batean, bizkaieraz hitz egiten zuten protagonista bihurrienek, zerbait esatearren. Hor bazegon hizkuntza ideologia, pertsonaia aukeratzerakoan, hizkerak aukeratzerakoan. Horren inguruan, errutina batzuk egon dira, eta ez dauzkagu hain bilduta. Arnasa hori da ez, daude hizkera ezberdinak, arkitektura baten barruan, eta hor sortzen dira botere harremanak, sortzen dira identitateak, sortzen dira ideologiak, eta andaluzari buruz, andaluza sartzen denean ere, zoritxarrez, estereotipotatik sortzen da, guk ze estereotipo sortu ditugu, erabiltzen ditugunean hizkerak. Edo ze estereotipatatik eraiki ditugu, eta horiek hala egin nahi ditugun, hala erreproduzitu nahi ditugun, edo birpentsatu. Eta gorputza horri lotuta da, ze identitate, ze sujetu gorpuztu, edo ze botera harreman eraikitzen diren, hizkera daudenean, edo estetika daudenean. Kasu honetan izan daiteke erabat sortzailearen gorputza, edo sortzailea jokoan jartzen dituen hizkera horien ahotsa hartzen duten gorputza. Eta adibidetara noa, argiago doan. Ez urdura, kultur jarduna, bi adibide. Maskaradak, maskaradetan, batean euskara batu hasiko balira aldaketa bada. Zein da jarduna? Tokiko kolektiboa saretzea eta parodiako tokikotasunetik elikatzea, beraz, tokiko hizkera erabiltzen da, eta hori da, nolabait, kulturgintza horretan jarduna. Novela batetik, guk jaso dugun novelaren kanona, aldatzen ari da, baina jaso duguna eta eraiki zena Frantziako eta Espainiako novelaren kanonaren oihartzunetik dator, beraz, errealismotik elikatzen den novela bada, eta gainera nolabait novela izan zen ere, Euskara Batuaren abia, kultura idatziaren abia. Euskara Batua sortzea erabaki zenean, jende asko hasi zen novelak idazten Euskara Batuari garapena emateko. Horrek dakarrenarekin da, Birena Muritzakatzo aipatzen zuen, sartzen zuenean Bizkaierako kutsua, esaten zuen, zatik ez du Bizkaieraz, ez edo Mariane Txoperenak ere esan izan dio hotelari. Badu horrek lotura novelan, espero den erregistroa, badelako Euskara Batutik eta Batuaren eredu batetik, nik lehen komikiarekin, adibidearekin jarri da hortatik, hurbilago dagoena. Eta Euskara Batuaren eredu horrek, ustut baduela kazetaritza eredutik hurbil dagoela, eta kazetaritza eredurako zoragarria da, funtzionatzen du, eta oso ondo garatu da eta zabaldu da, novelaren hizkera literarioak behar luke hori ala behar denean, kazetaritza erregistrotik elikatzea nahi duenean, baina beste eredu bat izan daiteke hori helburu ez duenean.
nahi du badugu euskara batu kazetaritza bati loturikoa, eta askotan erabiltzen da hizkera hori iruditzen zain eri, ez beti, baina askotan kazetaritza eredu hori bihurtu da literatura eredu nagusitu. Baina okertu aurpegiak, behar dut jakin, eta intuizioak dira, eta diot, ez du alako ikertu, baina nire intuizioa da. Pixka bat ikusteko, hori balin bada araua eta ez bide bakarra, bai? Esan genuen bezala, bide okerrak ere hartzen ditu jendeak zorionez, eta hortik adierazkortasuna sortzen da. Adibide bat kasuan da, Itxaro Bordaren novelagintza da, Amaia Azpeldo detektibaren heptalogia bat egin zuen, lurraldearen eta herritartasunaren eraikuntza diskurtsiboa da, baditu 7 nobela, ez da kasualidadea, 7. novelan erretiratu izana Amaia Azpeldoi, bai, lurraldeari bada Amaia Azpeldoi da detektibe bat, detektibe rurala, Euskal Herrian zehar bidaiatzen duena, eta bidaiatzearekin batera Euskal Herriko gatazkei loturiko auziak askatzen dituenak, ikuspegi sozialetik, eta bartabar. Eta tokiko hizkeratik Euskara Baturanzko bidaia linguistiko ideologiko bat ere egiten du. Bai, 7 novelak dira, eta lehen novela abiatu zuen Xiberuan, eta Xibererazko hizkera bat sortu zuen horretarako, bigarren novelan egin zuen halako ez dakat mapa, halako bidai bat egin zuen, ez, gerora, Benafarrora, amorezko pena baino, bizano munduan Nafarroa garai aldera, Jalgiadi plazara Bilbora hurbildu zen, bai, irira, eta hor Euskara Batura. Desplazamendu bakoitzarekin, hizkuntza desplazamenduak gertatu ziren. Eta Euskara Batura hurbiltzen denean, irira hurbiltzen denean, hor badago ere identitate lesbikoaren aldarrikapena eta bartabar, dago sexilio bat, baina oso argi esaten duena sexilio bat nahi dut, baina ez linguistikoa, ez esaten du, ez? Nire sexilio posible bakarra da Bilbo, ez dut hizkuntza sexiliorik egin nahi, eta gero, nolait, egin ondoren bilaketa hori, sexiliorako behartzuen ere bilaketa bat, linguistiko bat ere badena, boga-boga idatzi zuen da Lapurdi Donostialdeko mugimenduan hor dagoena, eta Lapurteratik baduena, eta baduena Euskara Batu Gipuzkoar hortatik. Gero, hau da pixkat ulertzeko, nola hizkuntza hautuek zerikusia duten ere kokapen, edo zerikusia izan dezaketen kokapen narratibo ideologikoarekin. Idatzi zuen barkatu, frantxez ez dakizunek, Ultime Desech, hori. Eta bertan, idatzi zuen euskeraz eta frantxezez, bai, eta argitaratu zuen Maiatzen. Novela bakarra da, Amaia Azpeldoriena, Maiatzen argitaratzen dena. Baina badu zerikusia bada zerbait ideologikoa. Horra aipatzen duen auzia, batetik bizkuntzatan argitaratu nahi zuela, eta, Susa kokapenak etzion hortarako aukerarik ematen, baina gero itzuli nahi zuen, bidai guzti hori egin ondoren, itzuli nahi zuen nolabait bertako oragarren kokatzen delago, bere hazi zen herrian, eta gainera bertako auzi ekologiko bat hartzen du, zaborren auzi hartzen du ardatz, eta nahi zuelako bertako egiazki, bertako aktivistek, batzuek etzekiten euskeraz, bertako aktivistek ere liburua eta haien burua errekonozitzea liburuan. Eta orduan, autu, esan dezagun, hor elebidun agertzearena eta Amaia Azpeldoi lehen aldiz elebidun argitaratzea dena, badu auto ideologiko linguistikotik. Eta azkenik erretiro hartzen du, berriro ere itzulita nolabait hasierako geografiara. Pixkat hau ikusteko adibide modura, nola, esan dezagun, kultur jardun hortan badauden kanon batzuk eta arau batzuk, eta gero norberak erabakitzen duen, arau horiekin nola mugitu, nola desplazatu, eta desplazamenduek sortzen dituztela zentzuak, ez? Giharrari begira, estetika kultural artistikoari begira, lehen aipaturiko asko eta asko egon daitezkez, baina rapa egiten balin badut, rapak eskatzen du oskidetasuna, ez? Eta estetika horrek nolabait badu, horre ardazten da, eta adibide asko ekarri ditzakegu raparenak, baina ekarri dutela basu, baina izan ziteken odei, edo izan ziteken beste asko. Ohartzen zarete, rapa egiten duten gehienek, rapa eta ez trapa eta bar,
bazterrekoak direla. Ez, rapa egiten dutenek gehienak dira, kasu honetan ez daiteke Barakaldo ingurukoa, diot, Gipuzkoako erdiguneko herrietan, rapa ez da egin, bai, bota. Bueno, bai, baina rapa, ari naiz rapa, bueno, bai, ez da bai ezako, bai, horgatik bai, eskerrik asko, bai, gero bota lakoak, bai. Ari nintzen rap, bueno, hau da, horgatik da intuizioa, ez egin, eta diot rap soia, jatorrizko rapetik hurbilen dagoena, gero bestelako kombinazioak ez, bai, bueno, Fermin Muguruzak ere eraman zuen rapa, bai, baina diot, rapa, nastu gabeko rapa, esan dezagun, ez, jatorrizko hortatik, bueno, baduela, hizkuntza kokapen mapan, ez, hizkuntza lurraldearen maparekin uste dut, Edo behintzat galdera modura badoa, ikusteko galdera hauek ekarri behar ditugula ere kulturari buruz hitz egiten. Agian galdera ez, nire galderaren erantzuna ez dauna, baina uste dut galdera hortik, ez, nun egiten da musika estilo hau, ze hizkuntzare dutik eta ze testu inguru soziolinguistikoan garatzen da. Eta, bueno, horra adibide bat, ez, labasuk ze erabildu du, ez, traka, hori da, bueno, labasuk segitu duzuen ontzat, bere kontzertutara juntzareten ontzat, traka, horren oskidetasuna, hor artikulatu du bere raparen zati handi bat, eta ez, hostiaka nabil, borroka, bueno, hortan, jardunka, hortan berak egituratu du, eta aldiz beste batzuek rapa bezakit, ez, zitala goratzen zarete, ez, zitala, ez, bueno, beste batzuek, baina, bueno, badagoela, bueno, hor oskidetasunak markatzen duela ere hizkeraren modua, eta bar. Hizkeren arkitekturai begira, karriko ditut adibide batzuk, lehen aipatu ditudanak, ez, batzudan pertsonaia irudikatzeko, erabiltzen direla hizkera ezberdinak eta hoien arteko boterak, ez, hemen badaukagu ekarri dut adibide modura batek hartzaren, ez, Patxi Gallegok pololoak komiki bilduman, pertsonaia bakoitza nolabait karakterizatzen du hizkuntza aldara bat hartuta, ez, eta adibez, Joseba Iriondo Euskara Batuan ari da, hortxe, Xabineitor ari da, ez, gehiago gipuzkeraz, etengabe, bueno, horri da eman dion kokapena, ez, niri txutxumutxuak ez zaizkit pitoik inporta, eta gero ez da bakarrik gipuzkera da, bueno, batek kazetari lanak ditu, eta besteak, ez, halako nolabait bereizketa dago, eta gero Pospolina, Xabineitor komiki hortan ari da, ez, bueno, badauka horrela, ez, bueno, bere joera sexista guztiekin batera, baina, bueno, baina ezkerez ari garela, eta ideologiaz, hori ere. Badu hola, ez, Pospolinekin, ez, alako, ez dakite, tema ezin eutxizko bat, alegia bortxaketaren kultura, baina, bueno, hori, baina, bueno, komikian jolas modura plantatzen dena eta euskaldunen estereotipo asko buruan. Hori diote bukaeran, spoiler, baina bukaeran baitzen duelako Pospolina eta Pospolina maite mintzen delako. Ez maite mindu, baitzen zaituen pertsonarekin, bai? Hori, segituko dut. Bai? Badazpada ere. Eta hemen irudikatzen dut, oso interesgarria iruditzen zait, baina horregatik diot ez dugula honen inguruan gehiago beste pentsatu, ez Kariñe bizkaitarra da, eta bizkaiera hitz egiten du. Ez zait iruditzen kasualidadea. Bada, nolabait nola gipuzkoar batek imaginatzen du ikuspegi exotiko, ez dakit, bueno, beste leku batetik, bueno, beste nortasun batetik eraikitzen du bizkaitarra. Eta horren inguruan, diot, testu berean zertarako ditugun hizkuntza aldaerak zer karakterizatzeko horrek atzean duen hizkuntza ideologia osoa, hori transmititu nahi dugun ala ez, iruditzen zait horri buruz gutxiago, edo nik, igual guztuek asko, edo nik gutxiago pentsatu duela. Eta adibidez, hor bertan ez, agertzen dira bi guardia zibil, eta bi guardia zibilaren artean ere egiten da karakterizazio ezberdin bat, bata da esan dezagun eziketaz eleganteagoa, eta bestea traketxagoa, eta traketxagoa da nada andaluza, eso ya lo aclaramos en el cuartelino, eta barkatu andaluzak, bai? Eta bestea, silenzio, hizketan denbora guztian, bi guardia zibil daude, eta guardia zibila karakterizatzak modua da, hizkeratik ere badator, baina, bada estereotipotik,
komikiaren helburua da estereotipoa parodiatzea, orduan, baina guk da pixkat adibide bat ematerren. Andaluzak uzten ditu parregarri, eta aldiz, hizkuntza castellanoa erabiltzen duena, ez hainbeste. Bueno, pixkat ikusteko, hau da arnasa, komikiaren arnasa, hizkeren arteko arkitekturak, baina horren atzean ideologia batzu daude, eta hemen ulertzen da parodia delako, baina batzutan ez da parodia. Hemen uler dezakegu estereotipoen parodia badelako, eta justu parodiaren bitartez agian salaketa bat egin nahi duelako, parodia hori, parodia ez denean, eta kontua da batzutan, ez telesaiak edo antzerkiak edo, olako batzuetan erabiltzen direla karakterizaziorako bideak parodiatik ez dutenak eta transmititzen dituztenak agian nahiko ez genituzkeen ideologia batzuk. Eta gero beste alderdi bada, aizkerak sortzen direnean ere, sortzen direla bestu matxa, bada komiki jardunean, Zakirixutek sortu zuen hitz bat, komiki guztietan ikusten duguna. Gero, kultur jardun bakoitzak baditu bere hizkera batzuk propioak kultur jardun hortan eraikitzen direnak, zabaltzen direnak, batzutan kultur jardun hortatik kanpora doazena, umatxak eguntzan, saio bat, gero ez da hizkera agian egongo da, kuadrillaren bat, tumatxa erabiltzen duna, baina komikietan oso eta onomatopeiak eta beste hainbat hizkera. Eta azkenik gorputza identitateen inguruko karakterizazioak, soiektu gorpuztuak eta botere harremanei begirakoak ekarriko dute adibide bat eta Jon Gotzon irrati pertsonaia ez dakit Jongi, ezagutzen duzuen, diot ezagutu entzunez irratian, gero ez zuen harreman pertsonalakarekin ez dut. Honen inguruan, egon dira eztabaida asko, printzipioz karakterizazio bada, asko eztabaidatu da eredugarria ote den edo komeni den, edo ez dakit, nahi dana euskainola erabiltzen duen pertsonaia bat agertzea irratian, ordu tarte hortan, dabar-tabar, eta askoz gutxiago hitz egin da, hori izan daiteke eztabaida bat, azkenean badakizue maskara badela. Kasu honetan, Jon Gotzon horrek erabaki du, Mikel da, eta erabaki du bere burua pertsonaia batera ikitzea, izango dena euskainola, tabar-tabar. Baina, gutxiago hitz egin da, erabaki dela euskainola izatea, gehi identitate bat izatea, eta izango dena frivolizatzen, nahi dut. Euskainolaren, eta esatu dute, oso interesgarria jende hor bildua, eta niri dutzen zait, hor ez da bakarrik euskainola gertzen dela, euskainola euskaldun jatorrak, esan dezagun, dira gizon heterosexual, ez? Hor badago hizkuntza ideologiadekin batera, intersekzioan, beste ideologia pilo bat eraikitzen direnak, niri hori adibidez arriskutsuago iruditzen zait. Euskainola momentu jakin batean, toki jakin batean zerbaiti erantzuten dion zerbait baino. Hemen euskainola erabiltzen da, hain zuzen ere, parodia eta parrea sortarazteko, baina nondik sortzen dugu parodia eta parrea. Gehi identitate batetik, iruditzen zait, orokorrean horri buruz gutxiago pentsatu dela. Eta, orain txekarriko ditut adibide batzuk, eta gero, zabalduko dut zuekin elkarrizketa esateko beste adibideren bat, edo nire intuizioetatik oso urrun dauden gauzak egon daitezkeen. Kultur jardunean, ez bada oso egon daiteke heteroglosiala ez, baina askotan dago heteroglosia, eta ez bada kultur jardun berean, ez, barruan bertan egota hizkuntza aldaera asko, ez daitezke geografikoak, sozialak, identitarioak, eta hizkuntza ezberdinak ere egon daitezke, eta beraz daude hizkuntza ideologia asko eta hizkuntza identitate asko gurutzatuta leku berean, baina horrek zer dakar, nolabait daudela hor ere, modu hortara eraikitzen direla tentsio ideologikoak, bakoitzak ere, orain aipatu duguna, posizioak. Eta beraz, horiek kokatzeko moduak sortzen dituzte marko linguistiko ideologikoak. Baina, orokorrean, uste dut, eta ari naiz, usteak ordia ustel, uste dut, ez dugula garatu horiek kritikoki, diot, orokorrean, komunitate bezala, soziolinguistikaren esparruan, tabar, horiek kritikoki irakurtzeko bideak. Adibidez, poesia da nobelaren modura
poesaren kultur, ez urdura nagusia poesia idaztera noa gaur egun, eta euskara batutik aritzera, seguraski. Hori beste zerbait sartu nahi badut, pentsatuko dut ari naizela bestelako ariketa bat egiten. Oihan Arenaren Zerua hemen ez, azken poesia bilduma, ez oso gomendargarria, irakurri ez duzuen ontzat, badu poema bat, gero irakurriko dut eta gero egingo dut, kokapena. Damua, ezentzunarena egin nizun, ni hiltzen nazenien esan zenuen aldi bakoitzean. Espero dut, hor nonbait iraungo dutela, entzun nahi izanen nituen berbek. Bai? Hemen, badago, batean, sartzen du, beste norbaiten ahotsa, idiolektoa izan daitekena, poema liburua irakurtzen duenak badaki bere aitaren idiolektoa dela eramaten duena poema bildumara, bere aitaren heriotzaren ondoren, bere aitaren arrastoak biltzeko, jasotzeko, dolu prozesuaren parte, hizkuntza, hizkera hori, aitaren hizkera hori biltzeko ariketa egiten duelako. Baina sentitzen du, eta hori iruditzen zait oso interesgarri, poema bilduma osoan zehar egiten duelako ariketa hau, eta uste dut gerora ere Oihan Arenaren idazketa modutara zutabetan dabar eraman duen zerbait dela, baina sentitzen du poesian, nolabait hizkuntza autu hori justifikatzeko beharra eta poema hau idazten du, behintzat. Uste nuen baino berba gutxiago egiten dut zuri buruz, gero eta zureagoa dut berbakera. Sentitzen du beharra, nolabait poema hortan, zureago dut berbakera, beraz agertuko da poemetan. Eta orduan, hemen, nolabait heteroglosia badago, dagoelako poetaren ahotsa eta dagoelako aitaren hizkera hori, baina esplikatzen digu zergatik dagoen arkitektura hori. Eta, halako gauzen inguruan pentsatzeko da. Eta ekarri dut amaitzeko kode aldaketarena, adibide argiagoa delako eta ikusteko, bada orain ere ez dakit, ezin egonak, galderak, korapiloak sortzen dituen gai bat, kode aldaketarena. Eta atzo ere Miren Amurizak aipatzen zuen, playbacken, eta gainera aritu naiz playback irakurtzen, beste zerbait irakurtzen jende askorekin irakurle taldeetan, eta liburu horiekin gertatzen zaigu, elurre, irakurle taldeetan esan behar dugula, listo, ez dugu gehiago hitz egingo kode aldaketaz, goazen hitz egitera liburuaz. Momentu batean egin behar dugula alako, horrek asko esaten du, gure kulturara hurbiltzeko modu ez, euskaltzain txiki hori, baina, klaro, egia da, lehen aipatzen gula euskaltzain txiki horrek izan zitzakela buruan hizkuntza aldaerak. Eta ez bakarrik komunikazio testunguru jakin batean euskaltzandiko hitzaldietan erabili behar den nire hizkuntza orain jaso eta egoki eta izan zitzakela bestelako aldaerak ere. Orduan, ekarri dut kode aldaketaren inguruko gaia, hizkerekin ariketa bera egin daiteke, baina ekarri dut iritzen zaidalako gaian edo erresago, edo adibideak erresago nitulako ez dut gezurrik esango. Nogen taldeak badu kantu bat, ez da ondo aterako izena duena, eta hasi, he venido a mentir otra vez, subir aquí a decir que estoy bien, y volver a empezar y volver a tropezar hasta que aprenda a caer, ez? Eta gero euskeraz segitzen du. Zergatik hasten da gazteleraz, hori da galdera, ez? Zergatik ekiten dio gazteleraz, moda taldearekin egindako kantu bat delako, eta moda taldeak abesten duelako zati hori. Ados egongo da ez, baina hemen kode aldaketak badu erantzun hori. Horrekin esan nahi du, ez da, kode aldaketa guztiak ez dira egoera bera. Niretzat ez da gauza bera, kantu hau, edo izarok erabakitzea, kantu bat egingo dut osoki euskeraz, eta kantu bat egingo dut osoki gazteleraz. Bi erabaki ezberdin dira gutxienez, baita hizkuntza ideologiari begira dagokionez, ezberdin dira. Kasu hontan, oso nabarmen daiek diskoan La Modak abesten zuen hori, eta gazteleraz abesten zuen. Eta ekarriko dut gogoeta bat, kasu hontan La Moda talde bazan, dabar. Esne beltzak askotan, garai batean, gero ez dut egin ikerketa, baina garai batean sartzen zuen kode aldaketan gaztelera, eta askotan ziren kanpoko emakume musikariak ekartzen zituelako, ez dakit, adibidez La Mala, Rodríguez edola, eta jartzen zituen kantuan.
Niko goratzen naiz orduan sekulako mina niri, Ez bakarrik gazteleragatik, baitik esaten nu, holtzara eta gustatzen zait Esne Beltza eta jo nintzen azken kontzertura eta oso ondo pasa nuen, baina sortzen zian azkuria ideologikoki horrek ze esaten nuen, ez da gazteleraz egitea erabaki dutela, da emakume musikari bat jartzeko holtzan behar dute kanpo legitimitatea duen emakume musikari bat eta gainera gaztelera hartzen du. Ez dakit ulertzen, nire sentimendua. Baina garai hartan oso normala zen olako talde mistoetan uste dut aldatzen ari dela, musikari bat, emakume musikari bat ekartzen zenean, kanpokoa zantzen, kanpoan bazuten ez legitimitatea ekar dezakegu eta badiran hor, hemengoak badirudi, eta gainera hizkuntza, eta orduan ikusten zen emakume musikari guztiak ikusten zenitunak, holtzan gaztelera zaitzen ziren. Eta egia da, kasu hemen gertatu bezala, bazuela ideologikoki, kanpoko musikari batekin egiten dudan kolaborazio bat da, baina bazuen ideologikoki ere generoaren inguruko ardatz hori, nire kasuan, diot, halako gauzaei ere erreparatzeari buruz. Ari gera nolabait ez bakarrik esatea gaztelera alaba euskera, baizik eta ze ideologia sortzen diren hortan. Adibidez, Ibai Iztuetako du poema bat, eta esaten du, umea artean, konturatu nintzen nire hizkuntzan hitz eginez gero, ez idatela ulertzen, inguruko ez ezagun guzti horiek. Behin baino gehiagotan gertatu zitzaidan hau, etzen beraz kasualitatea, etzen sorte txarra. Beste bat denetan zerabiltena, ulerkaitzak telebistako, telefonoko, kaleetako hitzak. Lurralde honetan, arrotza neu nintzen, baina arrotza banintzen orduan, nondik etorria. De todos modos, cuando aprendí la lengua del lugar, me hicieron entender que no, que yo también era de aquel, que no me preocupara, que me convenciese de que yo también era parte de esta tierra de todas y de todos. Hemen kode aldaketa dago, baina kode aldaketak salaketa dakar. Horregatik diot ez da kode aldaketa, da kode aldaketa horrek ze zentzura ikitzeko eta ze testu ingurutan erabiltzen dugun. Tximalfiaren kantuan, un ingelesa, gaztelera eta euskera nasten dituen, eta denboragatik pixkate ez dut irakurriko, pentsatu ezagutuko duzuela, baina hau bada adibidez atzo Kikamonen Arrizak aipatzen zuen, ez da gauza berako kode aldaketa berastegin, ala, nahiz goratzen zadibide jartzen zuen, baina, zen daiteke errotxapean, edo zestan, bai? Ez da, gu Tximalfiaren abesti hau interpretatzerakoan hizkuntza ideologiaren ikuspegitik gainera kokatuta dagoena kantuan bertan kokatzen du, errotxapeatik ari naiz, eta bar, hortik ulertzen dugu kode aldaketa, bai? Kokatua dagoelako, ez, eta gero gaina, ez zentzuan ere, noiz erabiltzen du gaztelaz eta euskaraz bukatzen du, I was born errotxapean, badago horre keinu bat, ez, diote, espestinen, zerbait oso zabalduari bertakotasunetik ere, ez, keinu parodieko bat egitearena, badago, baina kode aldaketak ere, honek zentzu badu errotxapeari loturikoa, tokikotasunari loturikoa, ezin da ulertu, ez euskararen edozein lekutarako eredu modura proposatzen den zerbait, da, zerbait kokatua. Eta beste adibide bat ekarriko dut, azkena, gero, pixkat zuei galderak edo desadostasunak edo dena delakoa aipatzeko denbora izateko. Hots betea hots liburuska bada, liburu bada Itxarobordarena, interesgarria hizkuntza aldakortasunaz hitz egiten duelako, hori da gai nagusia. Hizkuntza pilo bat nahasten ditu, eta era berean hizkuntzak nahastearekin batera gaitzat du hizkuntzen arteko boterea. Aipatzen du, hizkuntza guzti hauek zeharkatzen naute, baina hizkuntza guzti hauen artean badaude botereak, eta naiz eta nik, aukera izan edo jardun hizkuntza guzti hauetan badakit hizkuntzak ez direla neutroak eta autu bakoitza ez dela neutroa. Eta gainera ez ditu bakarrik onak arri duan pasartean ez dago, ez ditu bakarrik hizkuntzak ekartzen hizkerak ere. Ez dago zabera esatea ongi nago edo untxa naiz. Berak aipatzen du ere, nolabait, bakoitzarentzat hizkuntza guztiak ditugula, baina hizkuntza bakoitzak baduela ez nolabait alako kokapen bat.
utziko dut hortxe, baina bada nasketa proposatzen du, baina ez zuzen nasketa horren atzean dagoen botereak salatzeko. Ez da nasketa bat nolabait aldarrikapen modura ez bada ikusteko, bizi gara testuinguru elanistasun analitz batean eta testuinguru hortan badaude violentziak, badaude nolabait botere harremanak, eta nik, bai, sabiliztuna naiz, garuniztuna naiz, aloiztuna naiz, hainbat hizkuntzatatik elikatzen du nere burua, baina enaiz inozoa. Hizkuntza eta hizkeren artean badaude botereak eta badaude nolabait ideologiak. Eta bukatzeko azken gogoeta bat, ez dute erantzunik ekarri, galderak ekarri ditut gehiago, baina uste dut nolabait egin behar dugun bira dela, gogoeta soziolinguistikorako, nik uste dute ekarpen handiak egin direla, baina hasi behar garela pixkanaka ere gogoeta soziokulturalen azko urratsak egiten, eta pentsatzen nola jardun kulturaren hizkera horien inguruan, horiek ulertzeko uste dut hauek interpretatzeko gakoak izateak ere ekarriko du bertan dauden baliabide adierazkorrak noiz nola eta zertarako erabiltzen ikastea, eta gure autolinguistikoak kontzienteago egitea. Ziur izango dituzuela zuek orain adibide gehiago buruan, ekarri eta okerrak ere bota konfiantzaz. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Miratxe. Norbaitek zerbait galdetu, edo zerbait esan, edo adibideren bat eman nahi badu, edo... Hori da. Apuntatuko ditugu, ez da? Bai. Beste adibide bat, bota zuek. Beste adibide bat, atzo aipatzen zen, Guazemak, Noa, baina gero Aupatxe beste, Kutxia Zubia Isabel, ez? Hasieran, hasi zirenean euskalkiak, adibeste, ikusentzunezkoetara sartzen, umorea sortzeko eraiki ziren. Gerora beste bide batzuk egin dira, 80 egunean eta beste leku askotan, ez? Baina, zergatik euskalkia erabiltzen duten protagonistak erabili haiek gu, ez, nolait barregarritzat hartzeko, ez. Eta ze testu ingurutan bai, ze testu ingurutan ez, ez. Pixkat hori gero ikusentzunezkoetan beste gogoeta batzuk egingo dituzue. Bai, ni gauzatxo bat. Erabili dituzun adibide gehienetan eta hizkerak eta aldaerak tentsio handiena edo sumatzen da batu bat euskalkiak edo. Zera horretan, ez da, kaso. Bestelako erregistro motetan eta gazte hizkerak edo tribuak edo gizarte... Horrek ere hizkuntzaren beraren egoera soziolinguistikoa eta barrekoa islatzen ditu, ez da, baina egia da ez da hor batu euskalki zentralidade handia daukala aldaeren eta hizkeren eta zera gatazka guetan, azterketa guetan, ez da? Ez dakit, ez da, maskara da novela versus novela, aipatu duzunean, edo Itxaro Bordaren ibilbidearen egin duzunean, edo pololoak komikiarekin, edo, ez da? Edo guantxe aipatzen ari zinen Guazemak, eta... Besteetan ere badago, Besteetan ere bada, egia da, zadibidez, pololoaken hortan agertzen diren gauza asko informal ez informal dira. Adibidez, Xabin Aitorren kasuan bada informaltasunetik, gehiago da soziolektoa euskalkia baino. Badago bestetik, baina iruditzen zait orokorrean irakurtzeko edo interpretatzen dugunean
gure marko hori izarri digutela, eta bestea zaritzeko nik neuk ere, ez, begirada murritzagoa degula orokorrean. Baina eztabaida nagusiak hoien inguruan izan direlako. Baina egia da, gazteizkeraren inguruko kantura balin bazoaz, talakoetara balin bazoaz, gazteizkerari loturikoa edo hori egon badago, baina ez da normalki gero eztabaidara, bai? Horgatik diot, ez daukagula gogoeta soziokulturalain elikatua, soziolinguistikaren ez, euskara batuaren eraikuntzaren eta euskara batuaren elikatzaren begirada hortatik begiratzen dugula nineuk barne, eta ez hainbeste gazteizkera hau edo aurrizkeratik baduen, edo bestelako, adibidez, atzo Mario Okerren hitzaldian ikusten zen, komunitate baten hizkera agertzen zen hor, eraikizena, egia da, hori novela askotara eraman dela, ez dakit edo Jenny Joplinen edo beste novela askotan daudela komunitate jakin batzuetako hizkerak jasoak. Baina gero hori ez dugu, esan nahi dut, ez da bihurtzen gai. Zaibez, niretzako Jenny Joplin oso nabarmen da, komunitate feminista baten hizkera eramaten da pertsonaiaren hitz egiteko modura. Eta gaina komunitate feminista jakin baten hizkeratik elikatzen da pertsonaia oso modu nabarmenean. Baina nire galdera da, hori interpretatzen dugu? Gai gara ikusteko hori hor dagoela? Gai gara, uste dut baduela, agian ez ditugunez jaso eta komunitate horien inguruko hizkeren mapak, egon daitezke hizkera horiek, baina agian gero ez gara horiek, eta orduan ezagutzen dituguna, nik kasu ordan esaten nuen, hemen hizkera horren, komunitate horren hizkerez jositako pertsonaia bat eraiki da, baina beste batean egon daitezke beste komunitate batekoa, eta nik ikusi ez. Nik uste dut baduela ere hizkeren mape hori egin gabe dugulako neurri batean, hori gure begirada badelako, bai, ados nagoela, alegia. Beste norbaitek? Bueno, Iratxe, eskerrik asko. Gogoeta asko eman dizkiguzu eta